Ez, dibujuan ez zait inoiz ibili. Gabian zauan dibujua nahi daban egin, da urte baten ibili nintzen, baina ematen zidan dibujo etxeko lamina eta jota segiduen itxen nion. Da arek, danei pasau behar ez zaban, da korregidu, ez da? Eta nahi txakan korregidu beharrikan. Da papela ba, papeletako zaban itxen, porque ematen zidan 10 minutu egin itxen eman. Da ni, gero holan. Aspertuta? Aspertuta. Eta gero urtea zenan bat delineazioa ni bien ez. Bi figura geometrikaz eitzen. Da etxe gazen eitzen da, denbora gehiago. Baina honek figura horrela hartu eta ematen zidan dala, primer unan ari, hau eta lamina bat. Hau eta ji, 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 ahorrak ez zai etorri arte. Ni bizi guztia, izan eta beti ditxen dut dibujo bat. Ni lapitza eta papela beti biot eskuan. Da, gogoratzen naiz, da hori liburuan, ikusten da, nire liburua, El Uarko eta Aduna. Atxak erregalau zidan neri, ba, holagotxe luzeria zakan lapitzak. Pin-pina zan daula eta bastoia. Bastoia. Nire ekarri zian lapitzak afizioa zelan dakan bai ba. Bastoia, nik 6-7 urte. Eta gero arekin joli, arekin nitxuan ere No, do papela eta lapitza eta gola. Beti dibujora, igual kuadrilla eta 10 urte, 11 urte eta ekipu foaileku eta nik foaile egin nahi, ba, ia hau eiz, ia hau eiz, ia eta partidu bakoitza itxa. Trazia ba, jantzisa, futbolista behintzat. Bai. Zorrotze etorri zenean nakazen, horre Bergara eta Mondragokuak, profesoriek izateko eskola profesionalian. Eta ez aburritziarren, ba, tailerretik ertetzen ginenean, ba, gero, ba, kantina joan behar zen, ba, dena bat mazan, ba, behar nien zen duen. Ba, pasia ertetzen genduan, baina bero, eta, eta ze etxe genuen, kantina onduan zegoen kuarto bat, biblioteka modukoa, eta jarri, okurri zegoen eureri, ba, lezioak emon nahi dabanari. Han hasi nintzen, N, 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 datu etxean datuak eta geratu jatan. Ba, gero dibujua, ba, dibujua, ba, errez nakan da, dibujua errez itxen nitxuan, planuek eta itxen da, de, biharra itxen dabanean, ba, esaten zuen, pieza bat, honen moruko egin bio. Eta hain moruko itxen naban. Da nik itxen naban, tiziakin, klarionekin egin dibujua, eta ta, tanto, tanto kotak ipini, dan bezala eta arras da, coño, kau. Da, han bate delineante bila zabien, jarbe, haran nabil eta, anaian, da esan zian ez, anaiak etorri jatan da, txa, Pepe Aranak esan diazu dibujua dakizula eta delineante bila da joango zara da. Ez zien izan delineante zer da, baina dibujua nakan. Dibujua dominatzen haban, nakan sekretorik. Eta enkargau batekin hartu nuen, da bueno, hau egin biok eta ti, ta, ti, ta, ti, ti, izan, izan, da, kau, tú aquí, desde el mes que viene, vienes bien vestido, a las 9 en vez de a las 8, y horas justas, y al mes te vamos a pagar tanto. Luego, hasta, fíjate, tanto hacer, tanto, serian ibili tailerrian, ba, gainan makina erreminta itxi genuen, erretipika horrek eta presa horrek eta. Nego, ba, hasta proietaba, hasta proietar. Ni makina eta kamxe posturi eta coño, ikusi kataloguak eta joan, USA, ba, bueno, ven conmigo a Barcelona, vamos a ir a ver la feria, cómo está, qué máquinas han presentado, eta han ikusi txer, mire, dime cómo le han puesto el avance este, venga, han puesto esto, da ti, ta, ti, ta, ti, ta, eta holaxe, poliki, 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 poliki. Eibarkoak itxi, makina erreminta zan, da Elgoibarren zaozena dana. Zeintzuk zian, holan? Máquina herramienta, el que hace tornos, el que hace fresadoras, con una fresadora que había hecho y ahí iba allí a vender. A ver si... Baina, orduan erraza. Bai, Huizaak esate zian, gero esate zian. Zabaleta, antes nos compraban, ahora tenemos que vender. Se iba la cosa, gauzia zoian. Nik Azpiazukin egin ditut 3 o 4 liburu bete ditut. Eta gainera, lehen lengua ez, bigarrena, lehen lengua, recuerdo de el secuestro de una dama, historixo, o, Mutrikuko historixo hori. Bueno, gero beste bat ina, pues, los pescadores en Terranova, da gero beste bat, Picas en Flandes, hori ere. Hauek Azpiazukin danak. O, lau ero, itxuan. Da, gero Koldona ez, Koldo gurekin ibili izan. Koldo Lizarrate ibili izan baitxazu. Bai, on bea, ontxe egin behar dio zeo zer. Nahi dugu ekartzia, lehengoan bialdu nion, holako zer bat, errotia da, eta hemengo erroten, asuntua dabil oin. Horrela egin zion da bere konturaz esan hori, guri laga. Gu ibiltzen ginen, hiru idazten dan ni dibujatzen. Bai. Zeintzuk zinaten? Jose Maria Izaga, Carmelo Urdangarin, da hau Koldo, baina Koldo aspaldi hila zion. Eta zertan bildu zinaten holako gauzak egiten hasteko? Hola, osea, bat hasi zan, bat eurek ezagutu ziren, eta niri diarri zitzen. No, bila zegoen bat. Joan ginen, errezila joan ginen, lehenago lan, ni naban dago, akabo, oine Carmelok no me deja ni. Orduak egiten nituen harekin nik. Berriketan kontatzen, beti ekartzen dan erretratu on bat ero, hara ero, hona ero, eta nik egin nion karikatura bat eta Club Deportiboan da hura. De, Club Deportiboan nahi kuñatu esaten egin duen nik karikaturik ederren da Club Deportiboa liburu baten erten zan. Han egongo nu etxan. Jo, balekua. Balekua. Arek, zu, tu, ta, ta. Obispoa ere zu. Hori, zerian pasau zakon, eskilarak Arantzazun. Da, itxuio joan zan da berandutu bai, da pasau da eskilarak, obispueri, zu, barkatu baina, nik argazki ateratzea bajatu gara izion, obispueri, hori, are, maizte, egin biatein. Eta listo. Bai, ne Andrea Zanak esaten zaban behin eskuziora eta gixazat hartu zaber. Bera zak izan da, bera. Baina, Aloña joan behar zian. Hasi zan berriketan da benga eta benga eta berriketan isildu ere asko berri bai zan. Katarro gozakin. Bueno, mutilak, nik galdu no. Sálvase quien pueda. Danen izu, sálvase quien pueda. Oin joan zen zeuen zuen buruan. Oin zuen biak, galdu jako. Biria galdu, oker, ia kontuatu zenen ez noia ondo. Sálvase quien pueda. Politikiak itxi, ez txako gustatzen. Ez que ontxene nahi geruetek itxi gustatzen da politikia. Hemen hau ba, porque ez naizelako politikoa, baina politiko izan etxetik ez nau onartengo lotziatik. Es vergonzoso, porque Eta Juanitoekin bestela eta hizkuntzaz adibidez, euskeraz eta hitz zenuten gero ba? Euskeraz. Da, igual, ni ergo ibartarra eta bera ibartarra eta igual eitxen naban, bai, Ibarko azentu ematen nion askotan, bera kontagiosu da Ibarkoa, da, hirugarren berba itxen den, una berba irake neri, esaten zian. Berba irake, hori hirugarren txuk esaten nola da. Eta izu, horrek, horrela berba batzuek beti hartzen ziazen. Hola, haure izen zan, bakoitza bere herriko hizketi egin behar zan. Bertakoa, benetakoa. Hori da asko defendiu zan, hori gero ere, Cardiffen sartu zanean ere, asko defendiu zan. Baina pentsa ez, ni pentsako nama hori akademixan, ikusatzen du harek idazten zituen letrak. Ni Afrikan da hori Burgosen, da alkar, astero. Astero. Arek ze abentura egin daban, dibuju egin danak bilatzen zian, bastante ondo egin zan, eskaladia zela egin zan, Torre Urresti eskalada bela eta La Araña Negra, Miguel Etxeberria eta zela ibili zan arekin da, egin zan, eta nik, Ira, esan nion kruzide, Juanito, niri ez eroan gehiago. Horre, hauntzek ibiltzen dian lekura, nire pertsonak ibiltzen dian lekura. Zuk daukasun trebetasun hau, osea, bai habilidade hau eta dibujatzen eta bueno, ikusten dugu ze halako karikaturak eitzen eta halako gauzak nondik ikasten da? Berez. Berez, autoaprendizaje erdea esaten dan moduan. Ez naiz ibili. Inon ere ez? Ez. Ez zegoen orduan zure garaian eskola artes y oficios holakoen? Bai, baina 11 urtekin sartu nintzen, Gabian, eskolara. Baina, ematen zian laminia, eta zer bat, zurra eta behixa eta hola ikusten zian hemen, lamina bat. Hartzen haban da tita, tita itxen haban da jazta. Hori da, Baina, ze, minutu bi itxen haban. Claro, ni gogoratzen Da, eta egon egin behar, porque maixua rekorrido behar esaten zaban, Bernardok. Halako baten begiratzen zian eritxa. Mugitzen banitzan begirako nia. Hantxe, aguantatzen. Bestela papeletako ez zaban ingo Bernardok. Da 37 nitxuan. Eta Kurtso baten. Bernardo de Cenarro zan, ba, orduan, zera profesoria, ez da? Bai. Erakusten. Gero hurrengo beste gaitzaua da, aurrera jota segiduan. Aurrera segiduan, urte betean ibili zan adornuan. Esan nion, ze hartu izan, figuras geometricas liburu batzu ez zeuden da, handik dibujatzen. Figura nola egin da zelan dantxen. Han, urte bete inaban, han dibujo morduen nitxuan, porque han konpas egin orduan. Gero ondo zendu zen pultso onakin da, ze borobilak eta ere gauzak, osea que ondo egingo zendu zen. Zu pultso ona orain daukazu, lehen ere edukiko zendu. Ba, Ni bai pultsu ona. nola egin naban lehenengo borobila, hor nola etxe naban orduan eskuz etxe zianak, Galleta Mariak etxetik hartu, Galleta Mariak egin borobila eta ero jan. Harrapu ziren arte, maisuak. Zu baina, zuk egin dituzuzenak beti izan dira pultsuz. Figura. Bai, izidarreko turu ipinitxe ere, bai. Oh, peseta bikua ero, hola ere, bai. Oin plantilla dakat, oin plantilla dakat. Bai, hombre, danak. Arkuek eta itxeko, Bai. topatzen dut muestrierik, hauxe, hauxe, hauxe. Eta duzu plantilla eta zera. Eta orduan Bernardo Ezenarro izan zan zuri pixkat hor dibujo mailan Bai. orientazioa, behintzat. Bai, lehenengo dibujoa iritsi hemen segidun, bilatzen nion. Gero eta gaitzagoak, gero eta gaitzagoak, gero eta gaitzagoak, azkenian, Gastauzen kurtsua eta 37. Baina einalian banaka, jo, papeletako lain ere ez. Bai. Zenbat egongo te nitxuen nik orduan. Ze minutu gixen etxenan barren. Bernardon ordezko moduan egon zinen zu ofizioa erakusten batzuen batzuek? Gero bai. Ah, gero egon zinen. Eskola formación profesionali ipini behar zanean, ba, hasi behar zan zeozetan, da, ni dibujuan. Ni maisu nintzen. Bai, orduan dibujoko maisua. Dibujoko maisua. Gero, bai. Ah, Bai. bai. Eta han, zeozen batzuek Florentino zemia eta horrek dibujua, adornua. Hori izango zan, ja Forkia eta Forjan zenbat urte egin zendu zen, Kutxo? Nik 16 bat urte. 16 bat. Hogei igual, no sé, ez dakit. Soldatxoa joan arte. Eta gero, Forkia bukatu, eta hasi zinen dibujoko... Ni dibujua beti. Beti. Orduan, Forjan zeundela ere egon zinen... Ni dibujua beti. Ni papela eta dibujua beti egin dut. Eta lapitz eskuan, Bai, beti dibujua etxean. Da etxen, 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 afizinua, eta gero konstantzia esaten dana, afizinua eduki ezkero, eta da horixe bia da dibujuan, horixe bia da, gustuko lana. Hace falta constancia. Gustuko lana, bai, hobi gaur egunean esaten. Bai.